Enetxe dituzu. Bata eneko informatika ikasle eskasa, sudur luze samarra, eta ausardiaren softwarea sekula ezagutuko zuena. Bestea, Oiana. Museoetan kuleroak behin baino gehiagotan galdu dituen hezitzailea. Ama! Esbirrobik proiektore bat sartu zuten gelara nire atzetik. Fotograma zuriak pasatzen hasi ziren. Halako batean, peio zabala agertu zen izara zurian. Ezbaitaria ezagutzen ez dugunik euskararen jatorria. Ekarria alaken. Inork ez dezan ahalaken munduari erakusteko tentaziorik izan. Euskararen sekretua jakitea gure betiko galbidea bailitzateke. Gogoan izan. Ez egin itzik, nahi ez patarra itzik. Zuk zer egingo zenuke. Balantzaren alde batean, historia unibertsalaren sekretua handienetako bat. Euskararen jatorria eta biziraupena jarriko balizkizute. Eta beste aldean, maite dituzun guztien bizitzak.